Gernika Lumoko gizartekintza saiak antolatuta datorren larun batean irailaren 15ean Urbietako kirolgunean goizeko 10etatik aurrera emakumeen futbol eta errugbi lehiaketa ospatuko da. Denetara 8 taldek hartuko dute parte. SD Amorebieta, Eskurdi, Kate, CD Vitoria, Urdaibai, FT, futbolaren kasuan, Getxo rugby taldea, Abia Ibar rugby taldea, Universitaria Bilbao eta Gernika rugby taldea rugbyaren kasuan. Kirol alorrean, berdintasuna helburu nagusitzat hartzea, hori dela garrantzitsua azpimarratu du Leire Bidaguren gizarte ekintza saileko arduradunak. Honelako ekintzak sustatu behar dira. Emakumeak kirolan ikusgai egin behar dira, normaltasunez erakutsi eta horretarako neska txikiak jolastera animatu behar ditugu gure taldetan kantera sortzeko. Amaitzeko, eskualdeko herritar guztiak Urbietan kirolaz gozatzera eta zapatu goiz polit bat pasatzera animatzen ditugu. Etorri kirol hauek ezagutzera. Gure dugune da sustatu bai deporte bat zein bestie. Ganera, hori, neskak bilatzea honek kirolak jolasteko ikusten da zailtasunek dauzela eta gure dugune da neskak etorti ikusten zelan gozatzen daben jolasten daben bitartean eta zelako talde politxek deko guzen, ze ondo eroaten diren neuren artean, ze ondo pasetan daben eta eurek be animetie jolastera. Eta aldan neurri zen, herrizeri erakutsi zelan deko guzen bi ekipo, saskibaloitik aparte, zan deko guz bi ekipo Gernikan jolasten dabenak beste kirol batzutara eta ikusten danez honek kirolak ez dire izuneskanak eta baina hori aldatu behar dugule eta ikusi hori zelakoa dan eta batez benezkak animeu eta Gernikarrak eta eskualdekoak ikusteko hori neskak animatu behar direla eta aldan harinen parekotasun batera heltzen.